Aupa, ongi etorri Joko onara. Agian despistatuta zaude eta hortxe bapatean agertu zaizu. Hau, eta ez dakizu zer den, lasai, esplikatuko dizugu. Hau espazio feminista da, Gazteren eskutik datorrena, bideopodcasta da, beraz Gazteren YouTubeen edota EITB podcast atarian aurkituko gaituzue. Eta hemen, emakume artistak, sortzaileak izaten ditugu protagonista, eurek kontatzen dizkigute, euren keskak, euren hausnarketak eta denetik gai baten bueltan hori bai. Eta beti, hemen izaten ditugu, gure emakume topak, gure musikari topak. Beitu, beti zatot, olatz, oin hasiko naz Loretik. Nekane biela, beitia. Aupa. Ongi etorri, hola Salvador. Kaixo. Egia da, ez dakiz zergatik igual eskerrak egiten dut beti. Ez dakiz egatik. Bueno. Ainoa Vitoria. Hori bai. Zer modu esaze, ondo? Ondo. Bai, gustora. Gaurko gaia, izaleke argitsua, bai izaleke ilunare, bai. Bakardadeari buruz hitz egingo dugulako. Kareta eta bagatoz. Joko ona. Ainoa Vitoria, Olatz Salvador eta Lorenekane Bilela Beitia. Bada gara, gai bat, nik uste aspalditik buruan darabildanan niri behintzat, ez dakit, eragiten didan zerbait da, bakardadea, batez ere bakarrik bizina zenetik. Zuentzako zer da bakardadea, nola sentitzen duzue? Sentitzen zarete bakarrik, ez gustatzen zaizue? Neri gustatzen zait eta behar izaten dut bakardadea. Askotan igual jende askorekin nagonean gero baloratzen dut bereziki lasai eta bakarrik egotea. Gauetan gustatzen zait hartzea ondutxo bat ni bakarrik egoteko lasai, eta disfrutatzen dut, irakurtzen edo dena delako aiten, eta musika sortzeko ere bakarrik egotena ez askotan, behintzat lehengo abiapuntu hori sortzen dudanean. Orduan gustatzen zait eta behar dut, baina gehiegi danean eta azten aizenean nire buruaz aspertzen, horra azten da nire arriskua. Bai. Niri beguztien dute bakarrik egoteko momentu ukitzea, baina usteot, desberdinik uste dutela bakardadea eta bakarrik egotea. Ja. Ze guztu egiten jat askotan bakarrik egotea gure esan, gela honetan ni bakarrik nago ez dau beste pertsonarik. Eta aukera bat da, zuk aukeratu. Eta nik aukeratu dut, eta gure hotelako momentu horretan, ni bakarrik egon gela honetan, nik gure hoten egiten, telebista ikusten, musika entzuten, ere duten dana dalakoa. Ez da inor bez, niri berba egiten, ez bez, ez da? Baina, gero, bakardadea sentitzea, pertsonak zauzenean bez, sentidu alzara bakarrik askotan. Eta bakarrik zauzenean, sentidu alzara bakarrik zauzela edo ez. Orduen, ez dakit, kontzeptue oso sakona eta zabala uste dutela. Bai. Nik uste... Gero, topiko bat da baita, baina jendea ez inguratuta ere askotan nibitzat bai sentitu nahi zela bakarrik. Bai, eskori inot, bai. Eta gertatu zaizue, niri gertatu izan zait, bakarrik egon, zuk igual esan dozuna, ez? Eta bapatean esan, ai, bakarrik nau, eta bakarrik ez zara sentitzen bakarrik, baina uste dozu bakarrik zauzela eta munduan ja bakarrik sentitzen zara. Hori gertatzen gatzue, konfunditzia pixkat, eta zuen buruak esatia, ez bakarrik zaz mundu honetan. Horrelakoak... Ja, bai. Ez jate pase horren beste, alditan nik usteot beti naholako jentagaz, baina, nik usteot ez dut dela itxitzen nire bururi horretan pentsetan egotean. Nik usteot horri hasten baina pentsetan, ja, nire ditzu dudan dotzet, venga, planen batin, edo, ez dakit, ez naz bakarrik bizi. Baina, bakarrik askotan egoten, hauen ez dugu sortutegi bardinik eta holan. Eta bai, pasaian nonoz, bakarrik egon, egunean zehar, eta deitu, no zelduko zera etxera, zeia bakarrik sentituten asinaz, eta gure dut ja beste pertsona hori heltzea etxera. Igual gero ez dutze zuiten kasuri perez, baina ez hauz bakarrik etxean. Baina hor dau. Bai, eta orduan pentsetan zu, jasno bakarrik. Interesgarria. Gaur ere noski gonbidatu berezia dugu gure artean, bera bertsolaria da, idazlea, itzultzailea eta podcasterra ere, bai? BTN podcasta egiten ari da argiarentzat, bertsolari txapelketa nagusiaren gaineko podcasta, antzeslanean ikusiko dugu, Aner Peritz, Aize Arana eta Oiana Aranarekin batera, eta dena ametsa den irudipena poesia atera zuen iaz. Hau guztia, eitxeko gai da, Leire gure gonbidatua. Leire Vargas, nireto hementsa dugu. Leire. Urartuko dut, itxoingo nazelako. Leire, kaixo. Kaixo. Ongi etorri. Eskerrik asko. Mila esker etortziagatik. Zuei. Jakintzazu, nik esango zut, ni behintzat oso fana nazela, zuen podcastan fana nazela. Ai, jo, ez, Segi hola, eskerrik asko. ze ona.
Ez dakit gustatzen jatzun gai hau, bakardadea. Uste dut, gustatu edo gustatu ez, eta segun eta zegoeratan, gustuko dut, edo bestela, dela gai bat oso presente dagoena egon bizi dugun munduan, eta beraz, hortik tiraka zer gutxiago eztabaidatu eta haren inguruan gogoetatzeaz gainez. Bai, askotan entzuten dan esaldia da, ez dakigula bakarrik egoten. Zuk badakizu bakarrik egoten? Esango nuke baietz, nahiko gustuko dut bakarrik egotea, olatzekin nahiko ados aipatu den esperientziarekin. Behar dut, nik uste bereziki, oro har egiten ditudan lanak nahiko sozialak direlako edo barne biltzen dutelako jendearekin egotea idazteaz gain. Baina idaztea oraindik kostatzen zait lan bezala hartzea. Hori, banagoenean garai batez tarte luzean edo era oso intentsoan jendearekin, gero behar dut pixka bat itzultzean eure baitara, ez? Eta edukitzea espazio horiek non neuk erregulatzen dudan nola funtzionatu eta pixka bat utzi ezaiokedan neure buruari bere kautara egoten, ez? Barruraka edo kanporaka, nolakoa zaio zuek? Segun noiz. Baina gehiago, barruraka edo... Nik esango zu, ni askotan barruraka, kanporaka baino. Ni igual ere bai, Bai, ni baita ere. Nik esan honeke baietz, nina zuzo pertsona, nik uste dena zela, emoten deuela asko iten dut berba, normalean beti nau alai, ez dakiz zer, baina nik uste dut askotan igual barruan gorretan dut zera geusek, eta horren planta, oza, ondo nahuenan planta iten dut, edo alai nahuenan planta iten dutela asko. Nik uste baiet, eta emoten deu, nazela oso kanporaka dan pertsona bat, baina urteak asko renturatu naz kontrakoa dela, inguruan dekotezen lagunek eukite, urteatan, eurek esan doztia, ez, zuzera super misterioso, ez tozuz kontetan barruko geusek, eta dinot, lehenpetze dara man nintzela, baina konturatu naz, ez, klaro. Nik irakurri nuen badela profil bat, pertsona profil bat, introvertitu soziala edo alako zerbait deitzen dena, eta ni sentitu nintzen oso identifikatua, jendeak askotan esaten dit oso ondo konpontzen izela jendearekin, ez daukadala arazorik egoera sozialei aurre egiteko, eta baina gero nik badakit badaukadala behar hori neure buruan egoteko, eta usteko tarte neure buruari funtzionatzeko nire erritmoetara, eta berez hori, ez daukadala arazorik egoera sozialai aurre egiteko, baina nekagarriak zaizkidala, eta ez dela nahiko kontzienteki ikasi dudan zerbait dela nola aurregin egoera horiei, eta uste dut nahiko erabilgarria dela introvertitu eta extrovertitu bere izketa horrez gain, beste nabardura batzuk ere badaudela. Ez kuriosoa da, Laurok nahiko publikora, gauz, pentsatu ez, jendeak ez izin iztuko, bestiak sortu, publikatu eta esan barrura begirakoa nahi. Ni bai konsidetanaz, extrovertida bai konsidetanaz, baina gero barruko gauzetaz berbetako, normeran gauzetaz berbetako, kostaite. Bai, hori da, edo, geuse holan mundano esaten da, ez dakizena esan, geuse normalako lan edo zer geusetaz berbetako edo no gazagon alnaz, jente asko gaz batera, eta berbain, eta barrein, eta geuse konte, baina norberan garrantzi dekien geuso kontetako, hori ja beste pauso bat emotea da, eta orduen hori edo no gaz esate guztetan itea, eta batzutan inogaz bezestot iten, eta gero tragabiten zuzorre geusek. Nik uste baita ere sorkuntzak eskatzen duela pixka bat barrura begira jartzea, ez? Eta nolabait zaratari edo uko egitea edo hortik aldentzea pixka bat galdetzeko norbere buruari nik zer pentsatzen dut niri gertatu zaidan honen inguruan, edo munduan gertatzen ari denaren inguruan, ez? Eta bada kanpora begiratzeko erabat, baina agian norbere barruan ondorago dagoen leku batetik. Eta nik uste bakardadea garrantzitsua dela horretarako. Eske, justo esan dezunarekin lotuta, nik neukan, hori, ni ari naiz saiatzen kanta horiak sortzen, bakizu. Eta hori, hor bai sentitzen nula. Badakizu, zergatik. Hor bai sentitzen nula,
ja esaten nula, bueno, eske orain kapa guztiak kendu behar ditut, zarata eta zea guztiak kanporatu eta behiratu zer dagoen barruan, eta horrek batzutan pereza ematen du. Osea, zutan ez duzu nahi barrura behiratu eta aurkitu gauza deserosoak. Eta bakarrik sentitu izan zarie? Nik esango nuke baietz, ez nuke esango agian bakardade absolutu bat zenik, baina bai nik uste nire bizitzan bakarren sentitu nahi zen momentuak izan direla, momentu horiek non nik neure buruarekin edo ondo aurkitzen ez nintzelako isolatu dudan neure burua, eta eraiki dudan alako krisalia bat edo geruza bat, ez zidan agusten naiz eta jendearekin interaktuatu, benetan irekitzen neure burua eta konektatzen jende horrekin. Eta egia esan garai horietatik asko ikasi dut, azkenean eskatu izan didatelako berradizkidetzean neure buruarekin eta nire jendearekiko harremantzeko erarekin, eta agian eman didatelako aukera birpentsatzeko baita ere nola egiten dudan hori guztia ez, eta nola kokatzen naizen. Autoezagutza ere, bai. Bai, eta nik uste nire poesia liburua hein handi batean hortik jaio zela ez, izan zen garai oso introspektibo bat, non ari zitzaidan kostatzen nire inguruan kokatzea eta eroso sentitzea, eta nik esango nuke agian ez era oso agerikoa ni ere ez nintzelako agian oso kontziente, baina badela gai nagusietako bat lan horretan, bai. Eta idazterakoan bakarrik egon behar dozu? Bai, behar dut gainera. Imaginatzen jendearekin datzuten. Bai, kostatzen zait asko. Baina, feedbacak edo zait. Ez, baina kostatzen zait asko, baldiman abil idazten eta ezagun bat badaukat inguruan sentitzea, ez dabilela nire kuadernoan begiratzen eta epaitzen zerrari naizen egiten. Eta super irreala da, baina, eta gian pixka bat egozentrikoa, baina gertatzen zait, eta behar dut hori, eta behar dut pixka bat baitaren nire hori, nik markatzea ritmoak, esatea, orain behar dut tarte bat egoteko isilik nire kafearen parean eta pentsatzen zer idatziko dudan, eta gero ja jarri, eta eskatzen dit pixka bat. Ikustet, komposatzea antzeko. Bai, nik taldea dekot, orduen lau gara, komposatzeko momentu bakarrik egoteko momentu da, igual lauron artean gauz, edo igual zure parte bat komposatzen, zu bakarrik, eta zuk dinezuna, behar duzu momentu bat egon bakarrik, bakarrik eta estimulo barik, osea, telebista da matat egon behar da, ezin dago musika, claro, ez da egon behar zaratarik, ez telebista, ez musikea, igual kaleko abotzak entzuten basuz, berbetan dauz ez dakit zereri buruz, despisteitzen zera, egon musika ambientala erostu zuen jartzen. Ez, karo, ganera musika komposatzeko. Musika sortzeko ez, baina idazteko, bai. Ni batzutan egia esan, bai. Baina musika sortzeko ez. Eta zu dinozune beste batek irakurriko dobela eta epaitu ingo zaitule, guk sortzen dugunean, hasikeran, zauzena sortzen, melodia bat sortzen zauzenean edo, ez tozu gure beste batuk entzutea, sortzen zauz, ganera pentsatzen zu, hau entzuko dere eta esango dere, hau ze puta mierda da. Eske sortzen hau ez da bukatu, ez da? Orduen, igual amaitu arte, ez tozu gure beste nonok ikustea, ez da erakusteko moden. Ez da amaitute. Igual da, bilusten ari zara momentu horretan, eta ez tozu jendi alboan. Ondino nire outfita ez da, ez da? Ez da ondino kulerotan nauta. Bai, eta nik uste baita ere, badagoenez, ideia hori artea sortzen dela alako aparizio zerutiar batetik eta perfektu sortzen dela lehenengo momentutik, dagoela pixka bat, edo ni behintzat badaukat beldur hori, testu bat jaio berri dagoenean partekatu eta esateko hau da, oraindik ez dago prest, baina eta bestea pentsatzeko, hau ze momentutan. Eta gaina azten zea, zure burua, ez dakit pasatzen zaizuen, baina zure burua txikitzen bezala hor, ez dago prest, oraindik ez da definitiboa, oraindik, ez dago ondo grabatuta, ez dago, aitzakia pila bat jartzen. Besteak esaten baizu ez daiola gustatu, esateko, eske zegoen, gure aitzakia da, autoengaina. Ez dugulako gure beste pertsonak supersorrotzak eixitea. Orduen, hori izaten tzezu, eta lan beste pertsonak badaki, ez dut esango zeu zer gogorra, ez da?
osea, gure aitzaki moduen erabiltzen dugu hori, beti. Eta onarpenaren bila. Eske hori da asuntoa. Nik ja batzutan esatet, ez bazezu gustatu ez esan ta, jazta. Ez dut behar. Bai, ez behar zure Edo ez kritikarik. esan kontrakoa, osea, jazta, beharko dizut, eta ez baizu erantzuten, pues ja... Hori da. Edo esan aldozu, que guai. Eta jazta. Hombre, baina ake guai ez duten badozue, eta benetan ake guai bada, igual hartu aldozu. Baina izango da, buah, que guai! Osa, tonoa desberdine da. Eta, ze momentutan esatuzue, ze ondo bakarrik nau. Ze momentutan disfrutatu zue bakardade horretan? Nik lehen esan debola atzekasik eran, geuetan, guretan debola bera momentu txueuki bakarrik, niri be guztian jat. Biokara nahiko gautxoriek, belu joten gara lotara eta koste biten jako loitzea, orden normalean geuean bakarrik hauz. Eta batzutan joi duten duzte, gureko neuke goizeti hau loin, eta loak hartu errez hau. Baina momentu hori nagoela bakarrik etxean geuean, mundu guzti dau lo. Eta, bueno, ezin dozurin gure dozunez, ezin dozu adibidez musika imina tope, obviamente, baina ez dakit zuzauz bakarrikor, eta inok ez ez dakazu estimulorik, Ez. Hori ere guai da. Eta gero hau zuk aukeratzen duzu zein estimuluki. Claro. Obviamente, ez ara egon golan. Baina, edo bai. edo bai. Pentsetan basauz bai, sortzeko basauz bai. Bueno, sortzeko basauz. Sortzeko basauz bai. Ze batzutan, nire pasaiat, egon justo, konpasatzen gabiz, eta melodia bat etorten jatzu burure, zutinosuna hasi de la mano de Dios, ala. Eta melodia eta tortzu, eta karo, jazten zara pentsetan, eta buruen zauz igual, geuse bateri bueltak eta bueltak emoten, eta non ordeko zu ondoan, pentsetan deu, ez da en trance. Eta dinotzezu, eske lanean nau. Zelan lanean zauzela? Holan zauz. Eske lanean nau, buruen barruen, ze sortzen nau. Niri pasatzen zait eta bakarrik sentitzeko arrazoi bat da, osea, porque sentitzen naiz ez normala, kasu hontan, eta beste askotan, baina hontan konkretuki, igual norbait astea zerbait kontatzen, eta ni de repente, eta hori, txium, eta mierda. Eta bestea hizketan ari da, zuia, etzea entzuten ari dena, esaten ari dena entzuten ari, eta ni batzutan esan dio, barkatu, o entzen ator, edo grabatu, edo apuntatu, edo zerbait, porque bestela ez dut jarraituko elkarrezketan. Horrea itxikura dozu, olako momentutan bakarrik egon, baina pastan dena da batzutan, non os datortzula zuka aukeratu barik, baina normalean, zuk sortzen dozu momentu hori. Osa, normalean zu dinozu, bale, oin bakarrik nau, ez dut terrorista, tal. Etortzen bat ez aukeratzen. Batzutan etortzen da, bai. Autobusen zoa zela, eta azten zela grabetan, eta non hor dino, ez da loka. Eta kaletik zoaz, eta igual, tu, eta, karo, kaletik zoaz. Eta lotza emoten deu batzutan. Bai, kuadernoa normalizatu. Bai, ze gente, zestatzu parako albokoa holan lehi duten. Niri gertatzen zait, orain, pixka bat hasi naiz, besterik ez naukalako, baina mobian idazten, baina orain arte inoiz ez nuen egiten ze asko iruditzen zait mobilera iristen zaizkidan notifikazioak dira super destruktiboak sormenarekiko, eta justu zuk esan duzunetik baita ere, gertatzen zait batzuetan, behartu behar dudala neure burua pentsatzeko tarte bat hartzera estimulu gabe, ze nik uste dela pixka bat, ematen didala beldurra asteak pentsatzen, eta konturatzeak ezin naizela iritsi edo ezin dudala aurre egin daukadan gatazka horretatik, ez? Adibidez, hobeto azaltzeko idazten ari banaiz, eta ez badakit historio batean nola egin aurrera, eta esaten dut, pentsatuko dut zer gertatu behar den, eta ematen dit beldurra moduan asteak pentsatzen eta ez topatzeak irten biderik, edo sentitzeak bururatzen zaidan ezerraz dela askiona, eta iruditzen zait, kasu horretan, gaur egun ditugun estimulu asko, esaterako sare sozialak eta mugikorra edo ordenagailuan topa dezakezun edo zer, direla nolabait distrakzio bat horrei esateko ez, eske behiratuko dut mugikorra, zerbait iritsi zaidan edo, ez, eta azkenean pixka bat engainatzen dut neure burua, ez sakontzeko benetan pentsamendu horietan. Ez pentsetan zauzela, ez tozula lortzen ez ebez, ez da? Hori da, bai. Eta prokrastinatzen ari zara. Bai, totalmente. Mobiarena, egia esan, niri ere pasazait, osea,
ja oso hartzet mobila errexegi, eta inez bere buruarekin borroka batean, esateko, utzi sukaldean, eta ez hartu, ze da, distraitzeko eta makina zarataren bat, bila, agian, ez? eta hori da. Osa, emango dizu, gure kasuan, behar dezunaren kontrakoa, eta izango da denbora galtze superbanal bat, eta gaina begiratzen, zenbat like dazkazun argazki batean, osea. Autoboikota. Niretzako telefona eta telebista, bai. Baita? Bai. Ik ez dut hainbeste ikusten telebista. Bai. Bueno, telebista, osea, gaur egun seriek eta plataformatan ikusten duz, bai, ze pentsa dut, claro, eske nik lehen ikusten nintzen oso pelikula salea. Gero, gaur egun oso modan dau seriek. Eta, claro, pastan dena da ikusten zula kapitulo bat, engantzen zara, urrengo ikusi berzu, eta, claro, momentuz beteko zu libretzen, eta inozu, oindeko momentu, imingo dut urrengo kapituloa, ze beste unan itzi zen duen, eta ingantzeta zauz. Pelikula amaitzen da, eta jazta, eta segidu aldozu zure bizitzagaz. Baina, nik ezin dut segidu nire bizitzagaz, jakin barik, ze pasetan dakon, ranirari en La Casa del Dragón. Eske, ezin dut. Eta orduen, ja egon bazara, pentsetan, noiz ikusiko, eta denpora galtzen dozu, eta askotan pentsetan dut, sortuko neuke pilo bat giau, askoz begiau, espaneuk eukiko telebistarik etzean, bai, nik hori bizitza hori telebistarik etzean. Ez da ikusten. Ez dut ikusten, Zenba disko sortuko zenitu nelore. Baina hori nik uste dela pixka bat, larreiko exigentzia bat norberaren buruari, ez? Behar ditugu tarte horiek pixka bat. Arnasteko eta denbora guztian esan nahi dut, azkenean da produktibo izatearen engainua batean, ez? Baina, zaila da, muga topatzea, ez? Noraino ari naiz, neure buruari lasai egoteko eta deskantzatzeko tartea ematen, eta non hasten da prokastinazioa, eta bai. Konturatu naz, bakardadeak garamatzala sormenera. Bai, eta hitz egin dugu bakardadeare buruz, baina sormena askotan aipatu duzu, eta horrekin lotzen dela, Nik uste dut, gu justo normalean bakarrik egoten gara sortzeko, ez da? Igual beste lan bat eukiko bagunke, igual bakardadea topako bagunke beste modu baten, edo beste leku baten. Bukatzeko bi galdera. Bukatzeko, ja. Nik bakardadea, asko egertzen dut nik, etxian bakarrik bisita batzuk baina bakarrik bizinaz. Eta bai, niretako lanketa handixe izan da. Nik adibidez, etxera sartzerakoan musika jarri behar dut, podcasten bat, konpainia zarata behar dut. Zarata behar dut. Bestela, bai, nire buruak egan iten dau, eta... Oden, zuk ez tozu topetan, ez tozu bilatzen. Baita ere. Bilatu bai, baina batzutan nahi gabe iristen da, bakardade hori, eta bai, saia izaten da. Baina, zarata horretan, topatzen duzu zure momentua ere, bai. Bi galdera, batetik, etorkizunean bakardadeari bildurra diozue, ostras, hori badau gai garrantzitsua da, bakardadean bizi dira adineko pertsonak, zenbatet, oraintxe bertan, datua nahiko altua da, emakumeak batez ere, ikusten duzu, etorkizunari begira jartzen zarete eta bakardadeari buruz hausnartzen duzu, edo ez? Nik bai. Familia gazlotute. Hori da. Bai. Bakarrik eratzen. Ez dut ikusten nire burue familia barik. Karo, bizinaz, nire familia gehiengoan oso hurbil. Orduen beti, nire herrien bizi dire nire gurasoak, lehenguzu asko, edo alboko herrietan. Nire nebarrebak, ez dut ikusten nire burue nire familia barik gertu. Ez nintzeke joango bizitzen beste herrialde batera, zen nire familiatik gertu egon gure, eta bai askotan pentsaot, nagusiena zenean, bakarrik egon gonaz, edo familia handi eukiko dut, konpainien egon gonaz, ez neuke gureko egon ni bakarrik. Eta batzutan pentsa izen dute, nire nebarrebak ni baino lehen hau hilko dire, ni geratuko naz bakarrik, eta gero pentsa dut, igual hobeto lan, ez gure eurek hori sentitzea bakartasun hori, ez da? Baina, karo, bakarrik geratu naz, horrek, ez dakiz aitik emoten dutzean horren beste buelta horreri, asko falta da, espero dut. Ja, baina, bai. Zerek? Nik eduki ditut garaiak non pixkat ematen zidan
beldurra gehien bat ez dudalako ikusten eure burua familia eredu konbentzional edo nuklear bat erreproduzitzen, ez? Eta azkenean askotan hori lotzen dugu bakardadearen aurrean salbatuko zaituen sare bezala, ez? Zure seme-alabak, badutenak zer egin soziala zu zaintzeko, ez? Eta nik ez dut neure burua hor ikusten, eta ez da gaur-gaurkoz behintzat erreproduzitu nahi dudan zerbait, ez? Eta beraz, agian horren aurrean zalantza gehien sortzen zidana zen pentsatzea agian zartuko nahi zela, eta beraz, eta une horretan ez duela edukiko nork zainduko nauen. Baina horren inguruan desente hausnartu ostean, eta azken garaiotan esango nuke gero eta gehiago sinisten dudala beste saretze mota batzuetan, ez? Eta beste familia eredu batzuk edo harreman eredu batzuk edo dena delakoa aldarrikatzearekin ez direnak egongo nahi eta ez lotuta hori odol lagun arteko elkarbizitza harremanekin, hori da, bai. Zuke komentazu honek Nerea de las Heras bai, gidoian apuntatuta geneukan bai, Nerea Perez de las Herasek hitzartu dugu bere lagunekin, etxe sozial batean elkarrekin biziko direla, superona etorkizunan, eta bai, oso ideia ona da. Hola, zu nola ikuste duzu? Pues ez daukat oso argi, ikusten dut orain, hori, jende heldua, eta nire referentzia nagusia Nerea Mona da, eta ikusten dola bere inguruko jendea hiltzen ari dan, lehen komentatu dugu justo, eta berak ere badakien, gertu dagola bere eriotza momentu hori, eta gainera, hemendik eriotzera gelditzen zaiona, ez dela erresa izango, eta momentu horrek bai ematen didala beldurra. Bai. Eta bai, ez daukat ideiarik ere, nor iritsiko da, norreaino, ni noraino iritsiko nahi zen, eta jakin ezin dudanez, beste batzutan igual bai sortu dite egon ezin handiagoa, baina oraintxe bertan, nahiko lan, hemendik 10 urtera nun ikusi nere burua. Hobe ez pentsatu. Geratuko gara, Ze interesgarria. 10 urtera heltzen bagara, geratuko gara karta jokoan Hori da, mungiara jungo geha. Hori da. Leire, mila esker. Ze askar pasado, oso askar pasado. Bai, benetan be. Bueno, orain, Andrea Aramuru hementxe dugu prest, kaixo, Andrea, txalo batzuk. Txalo batzuk behar ditugu, enlatatuak, zerbait da. Zuri ongi etorria bat. Eta guapan bat, asko. Guapa! Hori gustatzen zaizu, bai? Ez broma da. Guk esaten badugu, bai. Guk esaten badugu, bai. Bueno, horrek askora egiten du, bai. Bueno, bakardadea zaritxu zarete, eta oso interesante, Baina guain nik proposatu baizuet, ean ez zuen, norbanakotik kolektiboa pasa, bale? Dinagu kolektiboa hitzeitea etorri naizelako. Dinagu kolektiboa, bueno, zuk topatu zen itxuen, ez da, nik ez dut sortu hori izan, baina kalean edo... Bai, oinati nahi izan bilgune feminista, eta antxe azoka antolatu zabien, dinaguko sortaile batzun artean, eta benetan zoragarria da, danak elkarrekin ikustea azoka horretan, kantolatuta. Bueno, lehenik eta behin galdetuko diogu dinaguko partaide batik kide bati ea zer den dinagu, zatikan beak azalduko do, asko zobeto. Dinagu da, nik uste mugimendu txiki bat, ez? Mugimendu bat, Euskal Herriko emakume sortzaileak ahalduntzeko, indartzeko, beraien lana erdigunean jartzeko, eta garrantzia hori azpimarratzeko lan egiten duen elkarte bat, ez? Azkenan bilatzen duna da, gure arteko indar guzti horiek batzea, eta ispatasunetik begiratuta baita, bidea elkarrekin egitea, ez? Askotan, gizarte mailan eta emakume hori lotzen zaizkigu, nolabait leian ibili bergaren paper horiek edo, eta uste dugu, guztiz kontrakoa bilatu behar deula, ez? Eta denok elkartu behar garela, eta bide berdinean elkarrekin gehiago garela uste dugunaz, azkenean hori batera iteko, ez? Eta dinagu da, helburu horrekin edo bide horrekin lan iten duen elkarte bat. Hori da, eta... Bueno, alduntzea, elkarren lana bestea, itxen nahi dien hortan sinestea die, beste
dinagu kolektibon helburu batzuk, eta gero daukie gauzat oso berezidana, nomadak gaitxun azoka ibiltaria. Orduan, juten die herri-zerri, emakume sortzaiek, 30 bat, kasu batzutan, 50 ere iritsi izan diela esan ziten batek, eta, bueno, hasi izan, pixka partekatzeko mai ez, zatikan, mai postu hori ere batzutan garesti izaten da alokatzea, orduan, batu ziren launeska edo, eta benga, asmatuko dugu izen bat, eta izen horren baitan, bakoitzak salduko do berea. Bezkenen bueltan, sekulako kolektiboein da, oso indartxue, eta segurazkin, gure entzuleren bat egongo da bakarrik, guen etxen, bere pitxik edo josten, edo bere gauza txokitzen, eta goa hitzen. Orduan, parte hartu nahi almezue kolektibo hontan, nomadak gaitxun azoka ibiltaria da aukerarik onena hasteko. Eta gero dauzke poltsa badiru pixkatiteko, dano behar deulako diru, baina nahi oso proiektu politia iruditzen zait. Oso politia. Benetan zoragarria dauren ekimena duela gutxi hasi izan gainera, ez da? Neko berria da, eta bueno, ikustea ez, gizarte individualista honetan, bentsat kolektibotasuna. Eta parentesi bat, justo oraintxe ospatu dira Bizkaiko emakume sortzaileen jardunaldiak, ez? Oraintxe. Bai, superrondo joan dira. Zondo. Bai, aukera. Kolektibizatzeko baita. Hori da. Andri, eskerrik asko. Bai, zuei, neskak. Leire, zuri ere, mila esker. Zuei, urrengo. Plazer handia izan da. Segiko du, BTN ikusten eta entzuten. Eta zure ibilbidea jarraitzen. Mila esker. Hola, eskerrik asko. Zuei. Urrengor arte, Lorenekane, zuri urrengor arte. Eskerrik asko Itziarri, Juneri, Alexi, Susanari, Ainhoa, Eider eta Edurneri. Ai guztiei be, eskerrik asko eta zuri, mila esker gurean egoteagatik, entzuteagatik eta ikusteagatik. Aio, gerarte. Aio. Gaztea.